Egunon guztioi, espero dut ongi zaretela, gaurkoan nik aurkeztuko dut aste hontako sixpacka, ez dugu denborarik galtzeko, goazen! Martxoak 8 dugu gaur, emazteen eguna borroka eguna izanen da Ipar Euskal Herrian. Hainbat manifestaldi antolatuak dira hiri ezberdinetan, Baionan, Urruñan, Azkainen, Kanbon, Donapaleun, Donibane Garazin eta Bokalen. Asteazkenean atxilotuak izan diren 5 gazte askatu dituzte atzo. Ekainaren 11an auziperatuak izanen dira. 6. asteazkenean bertan askatu dute bilatzen zuten pertsona ez zela konturatu baitira. Kargu ezberdinak leporatzen zaizkie beste bostei. Herri urratseko kantua atera datzo. Hor gaude, deitzen da kantua eta Neomak taldeak kantatzen du. Bideoklipa YouTubeen atzeman daiteke. Aurtengo Herri Urrats maiatzaren 12an ospatuko da Hortzadarra Lemapean. Akira Toriyama zendu da gaur 78 urterekin. Dragon Balla egin zuen mangaka izateaz gain, Dr. Slump manga ere egin zuen batik bat eta bideojokoen munduan ere eragin ikaragarria ukan zuen Chrono Trigger joko zoragarriarekin, mil esker denagatik. Haitin larrialdi egoera jarri dute gaizkile talde ezberdinak koalizio bat sortu dute eta 3600 bat preso askatu dituzte Port-au-Princeko kartzelatik. Etxeratze agindua izanen da arratsaldeko 6ak eta goizeko 5ak artean. City Museoan, AEBko San Luis Herriko Museoan errekor berri bat lortzeko ahaleginetan ari dira azken egun hauetan. Barneko arropa buru gainean jantzitako bisitari gehien dituen museoaren errekorra. Asteazkenean hasi dute ekimena eta bihar bukatuko dute. Mil esker guztioi sixpacka segitzegatik, ikusi duzuen bezala atzo elkarlan bat atera dugu berriarekin, Urubia podcasta hilabetero izanen duzu zuekin eta itxoiteko bitartean sixpacka astero beti bezala ongi izan eta laster arte!